Kaixo kazetaguneko adiskideak, zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetagunearen lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kazetaguneatik kanalean. Beraz, orain arteko hitzaldiren bat ikusi nahi baduzue gogoratu. YouTubeen kazetaguneatik kanala eskuragai daukazuela. Beraz, eskerrik asko kazetaguneko langileak osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta minutu entretenigarriak pasa ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun gaurko gaiarekin. Izan ere, noizbait zeuen buruei galdetu diozue korreo elektroniko bat bidaltzeak zeo zer kontaminatzen duen ala ez? Gaur, gure gaurko gaia teknologia eta ingurumena, hau da, ematen diogun erabilera, hau da, guk teknologiari ematen diogun erabilerari, honek kutsatzen duen ala ez ikusiko duguz. Beraz, gaur gure artean, teknologia eta kutsadura. Teknologiak munduari egiten dion kaltea hain zuzen ere. Hala ere nik adibide batzuk emango dizkizuet, kontzeptuak ulertu ditzazuen. Beraz, gurean gaur, teknologia eta ingurumena. Izan ere, gogoratu, gaur egun 1000 aparatu teknologiko erabiltzen ditugu. Momentu honetan, zuenek danek eskutan mugikorra izango duzue. Beraz, gauza da, mugikorra adibide bat dela, eta gauza da, mugikor honek teknologiak, hau da, teknologiak ingurunean eragina daukala. Izan ere, ezaguna izango duzue karbono dioxidoa edo CO2 dalako kontzeptua, ezta, hau da, kolore eta usainik gabeko gaza. Ezinbestekoa lurran bizitzeko, baina gauza da, naiz eta ezinbestekoa izan honek berotze globala sortzen duela. Izan ere, nik datu bat emango dizuet. Hau da, mezu elektroniko bat bidaltzeak, hau da, e-mail bat bidaltzeak 0,3 gramo CO2 ingurukoa da. Hau da, e-mail bat 0,3 gramo, baina kontutan izan egunean zenbat e-mail bidaltzen diren munduaz. Beraz, atera kontuak bakoitzak une honetan e-mail bat bidaltzen badugu zenbat CO2 ingurumenean sortzen den. Beraz, gogoratu, teknologia, ingurumena, CO2. Azken finean, CO2-aren isurketaren ondorioak zeintzuk dira, berotze globala, honek dakarren klima aldaketa, ozeanoen azidotzea, eta baita ere, zeuen eta nire osasunean eragina. Hau da, gogoratu, CO2-ak beroa harrapatu eta atmosferara bidaltzen dauela. Planetaren temperatura igoz. Klima aldaketa, lehorteak eta uholdeak, hau da, muturreko gertakariak, ozeanoen azidotzea, hau da, ura azidotu eta horrek itsasoaren ekosisteman eragina dauka eta baita ere geure osasunean kalteak edo eraginak. Azken finean, airean CO2 gehiago egote, hau da, CO2-aren konzentrazioa, oxigenoaren kantitatea murrizten baitu. Horrez gain, teknologia digitalak, hau da, mugikorrek, telebistak, CO2-an ere isurian eragina dute, hau da, datuen transmisioa, hau da, datuen transmisioa egunean 25.000 eta 35.000 tona bitartekoa da. Hori da isurien bataz bestekoa. Nola
mugikorra erabiliz, ordenagailu erabiliz, telebista erabiliz, azken finean edozein gailu teknologiko erabiltzen dugunean CO2 isuri egingo da. Horrez gain, datu zentruak gaur egun entzuten diren centros de datos, zerbitzariak dauzen tokietan, horrek energia asko kontsumitu egiten dute. Horrez gain, produktuen fabrikazioan eta ikospenean bebai, hau da, gailu elektroniko bat sortzen danean, fabrikazioa burutzen danean, horrek CO2 emisio maila handia ere dakar. Eta azken finean horrek zer sortzen dau, karbono aztarna digitala dalakoa. Eta azken finean horren atzean zer dago, berotegi efektua, el calentamiento global dalakoa berotegi efektua. Beraz kontutan izan askotan, badirudi teknologia erabiltzen dugunean, ez dela kutsatzen, baina bai, WhatsApp bat bidaltzen dugunean, kutsatu egiten dugu, gutxi, baina kutsatu egiten dugu. Beraz, gauza guzti hauek kontutan hartu behar ditugu. Eta nik datu batzuk emango dizkizuet, imaginatu munduan, ez dakit zenbat mila milioi biztanle daude, biztanle baino gehiago mugikorrak daude. Beraz, kontutan izan, 54 milioi mugikor eta biztanle gutxiago dauz. Beraz, kontutan izan, zenbat gailu teknologiko dauzen munduan. Horrez gain, mugikorra estadistikek diote, 20 hilabetero, askok eta askok mugikorra aldatzen dutela. Horrez gain, zenbat da mugikor baten bataz besteko bizitza zuzena 20,5 hilabete. Hortik aurrera, baina gogoratu, smartphone baten bataz besteko bizitza 20 hilabetekoa dela. Horrez gain, gailua egunean zenbat alditan begiratzen dugu, estadistikek diote 150 aldiz, imaginatu, 1, 2, 3, 150 alditan. Horrez gain, gailua erabiltzen dugu 4,8 ordutan egunero. 4,8 ordu badirez orduak, egunak 24 ordu ditu, imaginatu, 4,8 ordu. Eta horrez gain, 1.000 milioi mezu elektroniko bidaltzen ditugula, eta gogoratu, mezu bat bidalita gero, zenbat CO2 gramo, 0,3. Beraz, bataz besteko edo egizue biderkaketa. Eta horrez gain, minutu baten, 38 milioi WhatsApp baino gehiago. Gogoratu, datu guzti hauen atzean, eta nik adibide bat ipintaren mugikorra jarri dizu, eta azken finean mugikorra beti gainean daramagulako, baina gogoratu, tablet, ordenagailu eta 1.000 milioi aparatu teknologiko dauzkagula. Beraz, hortik atera kontuak. Zer eragin du teknologia guzti honen ingurumenean? Arazoak sortzen ditu. Azken finean, kutsatzaileak dira geure aparatu teknologikoak. Azken finean horrek oinarrizko bizi baliabideak txikitzen ditu. Izan ere atmosferan, uran, haizearen kalitatean ondorioak dauzka. Hala ere, guzti hauek egiteko ondorengo minutuetan ere alternatibak emango dizkizuet. Azken finean, ekiditzea zaila izango da. Hau da, emisiones zero ezinezkoa gure gaurko munduan, baina emisioiek jeisteko alternatiba batzuk ikusiko ditugu. Azken finean, baliabide naturalak kontsumitzen ari gara eta baita ere hondakin elektronikoak, mugikorra aldatu, oskailua aldatu eta gailuak nora doaz, gaiz hauek ere kontutan hartu behar ditugu. Izan ere, baliabide naturalak, deforestazioa,
lurzoruaren degradazioa, uraren kutsadura, eta gogoratu, mugikor bat reziklatzen dugun bakoitzean, mugikorra, piezaz pieza, konpondu bar dela, eta horrek sustantzia arriskutsuak dauzkala. Beraz gogoratu, baliabide naturalak kontsumitzen ari garela, eta baita ere hondakin elektronikoak sortzen ditugula egunez egun. Aurrera jarraituz gero, berotegi efektuko gazen isurketa. Emaidazue momentu bat. Berotegi efektuko gazen isurketa. Hau da, zerbitzariak, hau normalean gertatu egitena, baina gogoratu, zuzenean gaudela, hemen derioko kazetagunean, eta batzuetan jendea sartu egiten dela, eta naiz eta kartela jarri, geroago ezerteko esan behar dura. Zuzeneko gauzak, barkatu. Berotegi efektuko gauzen isurketa. Hau da, zerbitzariak, datu zentruak energiasko behar dute. Hau da, zentros de datos dalakoak. Eta honek ere berotze globala bultzatzen duela. Eta honek zer dakar? Airearen eta uran kutsadura. Azken finean horrek geuri zer ekarri diezaguke gure osasunean kalteak. Eta lehen, aipatu dizuen sabor elektroniko motak, oskailu, izoskailu eta beste ekipoak, informatika eta telekomunikazioari ekipoak, panel fotovoltaikoak, LED lanparak, hau da, urteak eta egunak pasala, gero eta sabor gehiago sortzen dugu. Eta batean, zeuen buruari galdetuko diozue. Eneko, honek konponbidea deko? Konponbidea badeko. Izan ere, naiz eta teknologia kutsagarria izan, teknologia ere lagun du diezaguke. Beraz gogoratu, teknologia guztioni aurre egiteko laguna izan daiteke. Nola, imaginatu, gaur egun droneak, hor pantailan dauzkazuen droneak. Hau da, imaginatu, legez kanpoko mosketak kontrolatzeko, sateliteko irudiak ikusteko, imaginatu, Amazonian aldaketarik egon den ala ez. Edo imaginatu, lur eta uraren kalitatean aldaketak antzemateko. Azken finean, teknologiak tresna asko ematen dizkigu lurrean, uran, munduan aldaketaren bat egon den ikusteko, erraz eta azkar ikuskatzeko. Eta horrez gain, imaginatu, iturri berriztagarriak, hau da, energi iturri berriak, hau da, eguzki energia hartzeko, hain zuzen ere, energia eolikoa erabilia izateko. Beraz ere, gaur egun aurrerapen teknologiko guztiak arazoni aurre egiteko ere tresnak ematen dizkigu. Eta guzti honen atzean zerekin topatuko duzue? Teknologia berdea dalako, hau da, teknologia iraunkorra edo ekoteknologia. Hau da, zeri deritxo teknologia berdea? Giza jardueren ingurumen inpaktu negatiboa gutxitzen duten teknologia garapenak. Hau da, gaur egungo kutsadurari aurre egiteko, CO2-aren isuriei aurre egiteko teknologia berdearekin topatzen gara. Azken finean, baliabideen erabilera eraginkorra izango da. Azken finean, teknologia erabiliko duzue, CO2 isuriko duzue, baina honi aurre egiteko, oreka bat mantentzeko edota baliabideen erabilera eraginkorra sustatzeko teknologia edo ekoteknologia duzue. Azken finean, teknologia.
gaur egun pizkanaka implementatzen hasi da. Izan ere momentuz oztopo asko baitauzka, bai enpresa eta gizakian, baina pizkanaka sortzen ari da. Izan ere, teknologia berdeak onurak asko dauzka. Adibidez, energia berriztagarriak, eguzkia, haize energia, geotermia eta mare energia bereganatzeko, hau da, baliabide naturalak modu eraginkorrean erabili ahal izateko teknologia berdea. Hau da, mugikortasun jasangarria, hau da, ibilgailu, bizikleta elektrikoak, konputazio teknologiko berdea, hau da, potentzia gitxiagoko zerbitzariak eta gogoratu material berziklagarriak, beraz gogoratu energia berriak, mugikortasuna eta konputazio teknologiko berdea. Beti ere mundua eta teknologiaren arteko oreka bilatzeko. Horrez gain, nekazaritza vertikala, hau da, espazio txikitan laboreak hasteko aukera, zoru handiak erabili beharrean, nekazaritza vertikala, hau da, zeuek etxean imaginatu plantazio vertikal txiki bat sortzea, vertikala hori baino ez, karbonoa harrapatzea eta biltegiratzea, hau da, industria prozesuetatik edota atmosferatik datozen CO2 isuriak harrapatu eta atmosferara sartzea saihesteko horiek biltegiratzea. Eraikin adimenduak, hau da, eraikinetan, zeuen etxetan, energia, ura eta beste baliabide batzuk erabiltzea, zeuen etxeak optimizatzeko, eta baita ere sortzen ditugun hondakinen kudeaketa, hau da, hondakinen tratatzea, birziklatzea. Azkenean, helburua zertarako hondakin gitxiago sortzea. Beraz gogoratu, teknologia berdearen onurak, ingurumena babestu, baliabide naturalen eraginkortasuna eta kontserbazioa, garapen jasangarria, hau da, ekonomia, arlo soziala eta ingurumenen arteko oreka topatzeko, lanpostu berrien sorrera, zergatik ez, hau da, teknologia berriak, aukera berriak, lanpostu berriak. Eta beti ere, osasunaren hobekontza, bai, zeuen eta nire, osasunean aurrekuntza. Imaginatu, airea, ura, kalitatea, beti ere. Izan ere, gogoratu, haizea kutsatuta badau, horrek geure osasunean ondorio txarrak baitauzka. Beraz gogoratu, teknologia berdea. Horrez gain, teknologiak ingurumena babestu dezake, babestu lagundu esango nukenik, nola, azken finean, ezaguna izango zaizue Internet of Things, gauzaren interneta, izan ere, oin dela gitxi, horri buruzko hitzaldia bota baiken duen. Bai, teknologia eta digitalizazioa ere lagun indartsua izan daiteke planeta babesteko egunez eguneko borrokan. Beraz gogoratu, gauzen interneta iot dalakoa edo Internet of Things ere lagungarria izan daiteke. Zelan, imaginatu nik adibide batzuk jarriko dizkizuet, sensore adimendunak, hau da, sensoreak ura, energi konsuma, monitorizatu, hauze kontrolatzeko, optimizatzeko eta azken finean kostuak murrizteko, hau da, diru kantitatea murrizteko. Nola, imaginatu, nekazaritzan eta plantazioetan sensoreak ipintzea, eta horrez gain, adimen artifiziala, gaur egun hor dagoen inteligentzia artifizial dalakoaren erabilpena, zertarako makina ikaskuntzaren aplikazioetan, nekazaritzan, industrian, basogintzan,
pestizidak ongarrietan, hau da, leku guztietan, imaginatu, adimen artifiziala, beti ere kontrol bategaz, laguntza jaso, prozesuak optimizatzeko, eta beti ere errendimendua maksimizatu, zertarako dana azkarago egiteko, baina beti ere gutxiago kutsatzeko, beti ere oreka mantentzeko. Beraz ere, beti ere kontrol bategaz, bai sensore eta bai adimen artifizialaren laguntza jaso dezakegu. Gaurko hitzaldiagaz pizkanaka bukatzen joateko gogoratu gauza guztia bekora implementazio prozesuetan dauzela. Eta hor pantailan jarri dizuedan moduan, transformazio digitala dalakoa bere prozesua daroala. Bai pertsonala zein enpresetan. Beraz, lana eraginkorragoa izateko honek bere prozesua behar du eta askotan hilabeteak eta urteak behar dituela, bai geure esku dagoelako, hau da, langilearen esku eta enpresaren esku. Eta hor ere atzean dauz beti ere gobernuak laguntza eskainiz. Onurak beti ere onurak izango ditu. Nola etorkizuna hor egongo diren pertsonen etorkizun iraunkorragoa sortzeko, ingurunea garbitzeko eta osasungarriagoa izateko, eraginkortasuna hobetzeko, imaginatu industria prozesuetan, berotegi efektuko gazen emisioak jaisteko, hau da, CO2-aren emisioa jaisteko, eta gogoratu, egunez egun, teknologia dala medio, alternatibak bilatzeko, beti ere gure bizitza errezago izateko, ingurumenagaz oreka mantentzeko. Izan ere gogoratu, danak ez duela balio, eta ingurumena gure inguru naturala kontutan izan behar dugula aurrera joateko. Beraz gogoratu, gauza guzti hauek, bai, gure eskuetan dauzela, azken finean bai zeuk eta bai neuk teknologia egunez egun erabiltzen dugula. Eta kontzientziazioa gauza ezinbestekoa dela lan hau aurrera ateateko. Bai, txikietatik handienera. Bai, 3 urte dituztenen eta 40, 50 edo 80. Beraz, adin guztietan kontzientziazioa ezinbestekoa dela. Eta, imaginatu, azken finean, enpresak, gobernuak, imaginatu, zeuk ointxe bertan, neurri batzuk hartu ditzakezula, imaginatu, gutxiago kutsatzeko, imaginatu, etxetresna elektrikoak, hau da, energia eraginkortasun handiko, energia tresnak erostea, argiztapena lehen bonbilak erabiltzea, isolamendua, hobetu ezazue teknologia dela medio, zeuen etxearen isolamendua, termostato adimendunak, berokuntza eta klimatizazioa, aerotermia dalakoa, hau da, etxea berotzeko eta hosteko aire energia prozesu berriak. Horrez gain, ura murriztu, urkuntzimoa murriztu, hondakin murrizketa, garraio alternatiba jasangarriak, sasoiko eta bertoko jakiak, hau da, kilometro zero dalako jakiak, beharrezkoa ez den kontsumoa murriztu, zuhaitzak eta landareak erei, eta askotan, tresna ez baduzu erabiltzen, deskonexioa, hau da, tresna deskonektatu. Azken finean, neurri hauek, zeuek ointxe bertan, zeuen etxeetan asko eta asko egin ditzakezu, ez? Beste batzuk ez, baina batzuk, imaginatu, botoia sakatu, tresna deskonektatzeko ez badute erabiltzen. Laburbilduz, argia aurreztu, birziklatu, kargagailu eraginkorrak, LED argiak,
dokumentuak digitalizatu horri gutxiago erabilteko, softwarea programak eguneratu eta guzti energia erabili. Askotan, neurri asko dauek eta danak hor dauzkagu. Eta bukatzeko, iraunkortasun digitala, hortxe dago koska, gure ingurumen inpaktua murrizteko irtenbide gisa. Hau da, iraunkortasun digitala gure eta ingurumenaren arteko oreka bilatzeko. Teknologiaren arteko harremana eta oreka planetaren bidegarritasuna bermatzeko. Hau da, ingurumen naturalak zaindu eta gogoratu energia berdea. Lehen aipatu dizuedan kontzeptua. Teknologia berdea da lakoa. Mila esker gaur bertan kafetaguneagaz egoteagatik, gogoratu kafetagunea astero eta hilabetero erronka berriekin datorrela eta gure berri izan nahi baduzue, zeuen herrietan gaude, kafetagunetan zuzenean, eta baita ere sarean eta sare sozialetan. Egun ona izan dezazuela eta laster arte ondo izan.